Txalo artean. Zer den, gizonik tamainaz txikiena eta nola jartzen dituen, Unkituta dago, era berean oso posik. Hori bandera, hor da eneko goia alkatea. Una nue azpitik egin zuen, azpindu hori esanen. Koluna zarra. Hori dek, zorionak, Bermeotar guztiei. Erne abisu bat, gaur harrera, ez da izango Lamera plazan baizik eta udaletxean. Haze momentua, Mikel, arraunlari asko kamesten dutena, horregotea zerbait harrigarria da eta hortik atera kontuak, hauek bizitzen ari direna, Neroni jartzen ezketa hori pordiak. Bou Bizkaia traineruan. Eta poliki, orain argazkiak, eta tartean, berehala izango dira baita ere, arraun lagunakeko emakumeak, haiena ere ikaragarria izan baita. Bi arraun elkarte hauek, Bermeo Urdaibai gizonezkoetan eta arraun lagunakek emakumezkoen lehian, izugarrizko demoraldi egin dute. Hasi ekainean lurraldetako txapelketak, bai Gipuzkoakoa eta bai Bizkaikoa, bakoitzak bere lurraldean, gero Euskadiko txapelketa, jarraian Espainiako txapelketa, aspaldiko partez Donostian jokatutakoa, ligak eta errematea, hemen Donostian Kontxako bandera handiarekin. Arraunlariak ospakizunean posik eta entrenatzailea ere bai, Jaun Andreon. Gaur 10. garaipena lortu baitu hemen Kontxan Iker Zabala.